LRA, Ley de Restauración de la... Adostasun zientifiko zabala dago biodibertsitatearen gaia galera prozesu kezgarri batean aurrean gaudela esateko. Mundu mailan, espezie masiboki desagertzeaz gain, lur planetan bizi garen espezie guztiontzat funtsezkoak diren ekosistema prozesuen muntatze oso larriaren badakarra. Egoera horren aurrean, aniztasun biologikoaren hitzarmenean hainbat saiakera egin dira egoera hori eragiten ari diren garapen eta kontsumo eredua geldiarazteko akordioak lortze aldera. Hainbat urteko atzerapenaren ondoren, hitzarmenaren 15. mundu konferentziaren amaieran 2022ko abenduan, Kunmin Montreal biodibertsitatearen munduko esparrua onartu zen. Akordio hori negoziazioetan konpromiso garrantzitsuak utzi baziren ere, izaki bizi duen guztientzako aukera historikoa da, baina hori guztia benetan administrazioak oro har 2030ean biodibertsitatearen galera geldiarazteko eta 2050 erako naturalarekin harmonian bizitzeko helburua betetzeko beharrezko diren neurriak hartzen mende dago. Akordio horrek aurre egiten dio biodibertsitatearen mehatxu handiei. Hala nola, gunean babesa, enpresa handien kontrola, biodibertsiko pizgarri makurretan hartutuko beharra aitortzea, herri indigenen da tokiko komunitateen onarpena, biodibertsitateari egindako mehatxu zuzenak kontuan hartzea eta natura lehengoratzearen nahitaezko premia. Akordio horren ildotik, Europar Batasuna jada onartua zuen biodibertsitateari buruzko Europaren Batasunaren estrategia. Natura gure bizitzetan barneratzea, izenburua beha. Europako Parlamentuaren eta natura lehenatzeari buruzko kontseiluaren araudia onartu zuen aurten bertan. Negoziazio luze eta konklusio baten ondoren. Manifestu hau sinatu dugu eta atxikimendua erakutsi duten erakundeo, uste dugu Eusko Jaurlaritzak lehentasuna eman behar diola Kunmin Montrealko biodibertsitatearen munduko esparruari eta bereziki Europako Batasuneko natura lehenaratzeko araudia betetzeko aparteko neurria hartzeari. Transizio ekologikorako Ministerioa eta Espainiako Estatuko erronka demografikoa prestatzen ari diren lehengoratze plan nazionala onartu arte itxaron gabe. Behan sinatzen dugun taldeok eta atxikimendu erakutsi dutenak honako puntu hauek galde egiten dizkiogu Eusko Jaurlaritzari. Ni egurratak handiran izenean, agroekologia hau da, baserritarrek eta birsortzaileak diren tekniken bitartez garatua, agroekologia lurraldean nekazaritza eta abeltzaintzako aktibidade bultzatzen dituen elikagaien ekoizpen sistema da. Bere baitan biltzen du denboran zehar mantentzen den lurralde bakoitzaren baliabide naturalen zein naturalizatuen kudeaketa. Beraz, agroekologia ez da ekoizpen sistema soilik, baizik eta agroekologia konserbatzen da birsortzen ditu tokiko baliabideak, lurra, ura, larreak, basoak eta aldi berean baliatzen ditu. Konservazioa birsorkuntza aprobetxamentua. Hori dela eta beste edozein ekoizpen eredu, baino hobeto egokitzen da natura lehengoratzeko legera. Neurri berean oso argi dugu legeak ezinbestekoak dituela ekosistema osasuntsuak, bioanitzak eta errezilentiak. Eta legean ezarritako lursail kaltetuen lehenaratzea egin behar duela egungo produzio sistema intensibotik nekazaritza eta abeltzaintza ekologikorantz urratsak emanez. Kutsadura, neurriz gaineko arrantza eta kostaldearen artifizializazioa dira
Euskal Herriko itsas ingurunearen arazo kronikoak. Hoiei gehitu behar zaizkie proiektu energetiko eta urpeko mehatxaretzatik erator daitezkenak. Klima krisaldiaren ondorioak gero eta nabariagoak diren testuinguru batean. Gauzak horrela, natura lehenerazteko araudia albeste ona da. Tresna eraginkorra izan bailiteke egoerari buelta ematen laguntzeko. Alabaina, ekosistemak leheneraztea beharrezkoa da, noski. Baina oinarrizkoena da ekosistema degradatzen edo are suntsitzen ez jarraitzea. Gaur egun berriz babestua daudenak ere ez dira mehatxuetatik libre. Eta tamalez, Jaurlaritza bera dago mehatxu nagusi horietako baten atzean. Horra hor, Urdaibaiko Guggenheim proiektua. Orain arte, natura lehenerazteko proiektu gehiago gauzatu ez badira, ez da izan lege edo araudi baten falta zelan. Horra adibidez Lemoizko zentral nuklearra, 35 hektarea, eta bere inguru guztia. Denetara 155 hektarea. Lehenerazteko aukera eta are premia ere begibistakoa da. Jaurlaritzak ordea ez du ezer ere egin. Ura guztia 2019tik haren esku dagoen arren. Txingudiko plana onartu zenetik berriz 30 urte pasatu dira eta oraindik bete gabe jarraitzen. Denon berdeguneaketik gure ekosistemak, zuhaitzak eta berdeguneak berreskuratzeko eta babesteko ekimenak basatuko dela uste du. Bereziki, natura historikotik baztertu izan den hiri eremunetan. Hala ere, 2024ko natura berreskuratzeko legeak hutsuneak ditu, eta horrek bere eraginkortasuna zalantzan jartzen du. Hasierako zirriborroko helburu neurgarriak eskakizun osoekin ordezkatu dira, eta horrek zaildu egiten du aurrerapena. Gainera, salagarriak dira berdegune ugari dituzten hiri eremuetarako salbuespenak eta interes publiko handiagoko proiektuak kontzeptuak. Horrek, proiektu ekonomikoak ingurumenaren konservazioaren gainetik lehenetxe ditu. Epeak ere gehiegi zabaltzen dira. Eta legeak ez du mekanismo egirik herritaren parte hartzea eraginkorra bermatzen du. Helburu zehatzak berrera sartzea proposatzen du. Hala nola, 2025erako hiri berdeguneetan 1%ko hazkundea, eta 2050erako 5%koa, eta 2050erako hirietan eta inguruetan gutxienez 10%ko zuhaizti estaldura bermatzea, salbuespenak kentzea, epeak laburtzea, herritarren parte hartzea indartzea, eta zuhaitzen landaketa zehaztea. Gainera, EAEko hiriko zuhaitz eta berdegunen lege bat sortzea. Eta hori betetzearekin udal ordenantzak eskatzen ditu. Legea hobetu eta indartzea eskatzen dugu. Egungo ingurumen erronkei aurre egiteko gai izan da. Eta erregelamendu betetzen ez duten hiriak eta herriak zigortzea. Basoei dagokionez, ondorengo hauek azpimarratu nahi ditugu. Jaurlaritzak errespetatu behar ditu katalogoetan izendatuta dauden era guztietako berdeguneak bioaniztasunaren kontrako inongo interbentziorik baimendu gabe, kontrol publikorik gabeko onura pribatuak baztertuz. Transizio energetikoa, transizio ekologikoa kontuan hartu behar du ezinbestean, ez alderantziz. Era guztietako arborizidioak gelditu eta derekatu behar dira, bai hirietan, baita mendietan ere. Arborizidiotzat jotzen dugu baita ere monolaborantza bera, eta bereziki eukaliptoaren landaketa, izan ere, ekosistemak eta bioaniztasuna degradatzen dute nabarmen. Espezie exotiko inbaditzaile gisa izendatu behar dute eukaliptoa. Monolaborantzak utzitako lur-sail degradatuen 20% leheneratu behar dira, 2030 baino lehen, legeak dioen bezala. Baso politikak ezin du jarraitu soilik irizpide produktiboen menpe, zientzia, bioaniztasuna eta leheneratzen legea izan behar ditu ardatz. Dokumento egileak, alfabetikoki, Baso Bizia plataforma, denon berdeguneak, egurra eta kandela baserritarrekintza, eguzki eta ekologista martxan. Atxikitu direnak, atxikitu direnaren arabera, Greenpeace, Naturkol, Lungaia,
Zero Life Euskadi, Sustraiak, Habitat Desik, EH-ko, Desaria, Mutroi Biziri, Guggenheim Urdaibai Stop, Herribidea Katebarik, Ondarrua 12.000, Fridays for Future Bilbao, Etxalde, Biolur, Errez, Zukarroria, AHT Gemitu Nafarroa, Sagarrak Ekologista Taldea, Erandio Herriko Elkartea, Donostialdeko eta Eguarzoko AHT-rik ez taldea, Arabako Mendiak Aske eta Araba Bizirik.